2013an Aitor Fernandez, Jon Telletzea, Irantzu Ialdebere eta Urtzi Martínez grebalari gazteak epaitu zituzten. 2012ko martxoaren 29ko greba orokorraren egunean Bilbon gertatutako istilu batzuetan parte hartu izana leporaturik. Akusazioak oso larriak izateaz gain, autoritatearen kontrako atentatua, lesioak, kalteak, poliziaren bertsioan soilik oinarritzen ziren, eta hasieratik salatu genuen muntai handi baten aurrean geundela. Azkenean, Aitor eta Irantzu absolbitu egin dituzte, baina Telleri eta Urtziri 2 urte eta erdiko espetxe zigorra ezarri diete. Desordena publikoengatik, margoketak egiteagatik zehazki. Bidegabekeri ikaragarria da margoketa batzuk egiteagatik bi gazte beren bizitzako 2 urte eta erdi kartzelako 4 hormen artean ematera behartzea. Inola ere, onartu ezin daitekeen neurri injustua, krudela eta gizagabea da. Telleren eta Urtziren kontrako epaia sistema kriminal honen beste adibide bat da. Ez da lehenengoa izan eta ez du ematen azkenengoa izango denik. Horregatik, bidegabekeria hau salatzeko, horrelakorik berriro gerta ez dadin, lan egiteko eta beste eredu sozioekonomiko baten alde borrokatzeko deialdia egiten diogu euskal jendarteari. Urtzi eta Telle, aske!